40 urte baino gehiago hasi izan Bertsozale Elkartea ikastetxeetan bertsolaritza irakasten. 1985ean. Eta 2014tik dugu Mungia Bidelagun. Bertxotan eginez, ahozkotasuna eta jendaurrekotasuna lantzen doguz, euskeratik eta euskeraz. Ikasten dugu entzule izaten, besteak entzuten, eta ikasten dugu bertsolari izaten, besteen aurrean berba hartzen. Elkarrekin ikasten dugu, gainera taldean. Ikasturtero, Bertsozale Elkarteko 3 irakasleari gara Mungiako ikastetxeetan bertsolaritza irakasten. 225 ikasle baino gehiagogaz. 4 ikastetxeetan. Bentades ikastetxea, Laukarizko eskola, Legarda eskola eta Larramendi ikastolan. Ikasgelan ikasten dugu bertsotan, lagunekin. Baina ikasgelatik kanpo ere ibiltzen gara. Ez da gela barruan gelditzen. Izan ere, ikastetxeetako proiektua transmisio ziklo oso baten parte da. Belaunaldi berriek ikastetxeetan ezagutzen dute bertsolaritza. Gero, bertso eskoletan ematen diote jarraipena lanketari. Eta aisialdian, festarekin eta komunitatearekin lotzen da bertsolaritza. Ondo pasatzen ikasten dugu. Gure hezkuntza proiektua kalitatez gauzatzeko bertsolaritzaren kurrikuluma osatu dugu, ikasmateriala sortu dugu. Bertsolaritza irakasleok mintegietan koordinatzen gara, formakuntzak antolatzen doguz. Bidean aurrera jarraitzeko, lurzoru sendoaz, bide berriak urratuz, belaunaldi berriak bertsozaletzea hortzimuga izan da.